adiskiriak txiritak lagunak izanen ditu kantatzeko saio honetan. Zeren eta Arangiz Robles sendia aipatuko baitugu. Denak dira artistak, kantariak, dantzariak eta baita ere musikariak. Saio honetan deskubrituko ditugu 3 belaunaldiz arteari dedikatzen zaizkion senideak. Deskubri dezagun bada Beskoitzen delako familia hori. Beskoitzeko leku ederria etxaldea, Robles sendi errepublikarraren aterpea izan zen Espainiako gerlatik landa. Ameika nebarreba hemen, ezi eta hasi ziren. Tartean Irkus pintorea, Taugutz kontalaria. Liliadeko ja, baina irekita, irekitzen hasia da. Anai bereztezinak haunitz lagun eskaltzaleen iritsiz. Mila gauzetan izan gira elkarrekin. Azken urte hauek salbo, beti izan gira... Aurra ginela, beti elkarrekin. Eta Ikerrekin... Berdin, Iker berdina. Zigarria. Hogeita mazazpitik, aita Manu Robles Arangiz, ela Euskal Langileen Sindikataren idazkari nagusia, Luisa Bernaola emaztearekin, laborantzari lotu zitzaion. Etxean, besoak ez ziren falta. Aitak, zera zioen. Txiro sortu, txiro hiltzeko. Ahatik, elkartasuna baitzen familiaren iparorratza, hauniz errefusiatu etxetik iragan ziren ala nola, endaian aitamek kausito handere gaztea 2 aur alzoan zituela. Eta horroinik gaua sartu zela borta ideki eta ikusititin guk 11 aurreo bainen. Denak osegilak. Harto bihikatzen hainen osugaldian emana, eta ontziatetan emana emaztia. Banan harritu zen gaizua algetua eta kontentzen, ale. Eta 2 urte guekin bizi izan zen. Beskoitzeko landaldean, kokaturiko leku ederria, erresistenzialarien pasalekua bilakatu zen. Etxeko jaunanderek Alsaz-Loren sarea lagundu zuten eta liberazioan oratuak izan ziren. 50 baina Frantzia organizazioa aldetik gerlakin da dena beta, 5 urte behan dago, eman zuten. Amerikanoek segidan, 50 hostian, pum. Amerikanoek intziren sosa maiteat, eta aitak errantzin etzela sosina, eta ama, zangoak lurrian zeiten gaizoak goze bat ginen, eta... Atxe handiz historia izkiriatu zuten aitamek, ameka seme alaberi balore gizatiarrak eman zizkieten. Supaztera, euskal kultur arragoa zen. Igandetan edo larun batetan edo beti bazen edo kantua edo dantzan igorroitzen iz, eta iten gintin gu hauk asmatuik Le Chevalier de Jotzepakoa. Frantzesak lehitzen gintin eta zerak, eta iten gintin borrokak eta hauzen ez dakizer eta bakotxa bere zeragikak eta holako jokoak iten gintin. Hortik kanpo dantzak ikasi gintin, eta kantuak aitamekin eta anaiaekin zer nahi. Abentura hontan aintzindari, Koldo. Goizegi zendu zen anaia, hainbat talde sortzailea. Bizikleta joan, 15 urtekin baki zer den bere txistu hartu eta joan laun batetan hau itea. Hakintzin hori, eta gero guk dena bat betan jarri gintuzten dantzan. Ugutz eta Irkus, benetan posten naiz berriz ere, zuekin etxean, etxeko atarian izanez, zuen familia aipatzen denean, Roblestarrak horrekin lotzen zaituztegu. Auzolana, baita ere, elkartasun hori. Guk izan ginen, auzolana zen, ordian, bidea bertien arrimatu eta untza ezarri, handiek, unat eta hori herriko etxea erreiten zin. Eta nik 13 urte eta 15 urtetan, hotza, enseinako bidea hartan kriska, laparra motzen eta denak erre behar da itekini. Etxe bakotzak unemeste iteko bitzit. Eta ura pasteko zera kanalare egiten ginen, aitzurrakin batek eta besteak hesia mostu. Nik Beskoitzen joan den hastean horritu nintzen hortaz, eta bisintxo baita
lehen zurezkoa zen hura, gio, parapinez egin zuten 52an. Hau, Bilbora joan hazien janik, eta errantzaukuten, pagatu hartzela, zai, 400 libera dola familia bakotxak, edo bestenez lan egin behar zela. Eta nik lan egin nuen, parapinak sartuz, eta oai, edertu dute, berritu dute, eta bon, hor, jarri batzuk nik ez harriatut. Ez dugu damurik zerbait gurea eman behar dugulaik. Eta ez dut senditzen ohore bat baizik. Hola izan gira beti, ez gu, ez ditxu, denak, txeko guziak. Hola ikasi ginen, tipitan, eta hola izan gira. Artxiboak ditugu, hain zuzen ere hemen Amalurren hartutakoa. Orduan proposatzen dizuet, orain ikus dezagun garaian filmatu genuena, Irkus talieran lanean ari delarik, aipatuko dugu ere bai bide batez etxe hartan Amalur famatu honetan ze gertatzen zen ugutzen eskutik eta berriz ere ona etorriko gera. Ba, nik hori egiten dut, mementoan hori egin dut, eta fini. Baina eniz, nola esan, zeru batetik jautsia eta hau egin nahi dut, eta hura egiten, hori ez. Egunetik 30 onak izanen dira, eta besteak dire pasableak eta besteak biziki txarrak. Erre ditut ez dakit zenbat, anitz. Ni nahiko nuke, nita zoroitzean, beti esaten dana, norbaitek erran dezala, bueno, azkenian ez da hain-txarra izan, eta beti herria izan du barnean. Hirurgeita hamabostean, Amalur ostatua idekizuen ugutzek ez ditzu arreba gaztearekin. Gizan eta alatz, anai arrebak bertan bizi zirela. Urtea joan, jendi aldutzen, klienta hona gintin, eta iortentatan klienta, oten duipaleko zera, eta ez txitzukin gaua iten gintin, hola kantuz, eta historio gundan, bai. Jauneturak hartu du gurutze makina. Aktore guztiak dutzien. Mastroian, bai untan okan, mastroian bilpailu eta agertzen dira. Ma, kanze bien alla talassoterapia, purete megra, e le samedi je pense je vais aller à Amador, vous faites d'entrecôte. Eta nineskatila gaztila, agure zarrakin, agure zarrakin. Debruak eraman ditzala, interesadunak. Ukanen din guzia, ez dut erraitena. Marxuman, Bernard Vivo, katoina nebe gehienik eta fidelera guazen. Orotai pasatu dira, bene. Hortziken, zirikan, ikusgarri guzti haietan biltzen ziren artista ezberdinak, eta baita ere haien artean, aipatu dudan bezalaxe, Beskoiziko txori erresiniola, urret txendora, hain zuzen ere ez ditzu. Zinez, arrebak markatu zuen ere bai, bere epoka eta euskal kantagintza. Denboran anai zaharrenak, arrebak eta dena kantu zainen, eta bere txikia zen, eta eten bateari. Baina behek ondo hasi zen gitarra egin joiten, eta hola, abiatu zen, eta guatzen, ez ditxu, eta bere baitaik, bere kabuz erreiteutena, jakitzuen estilo baten ateatzen, kantuak modulatzen, bere kantua bazitian, ederrak, eta, bueno, Sudamerika, Venezuelan eta Mexikon izan zela, hango kantu batzuk bazituen, ateatua. Ez ditzu,
familian bezala, irria maite zin, bizi, beti estokerien aizen. Beti. Ni 10. naiz, familioko 10. ez ditxo 11. zen, eta txipi-txipitik biak beti elgarrekin ibiltzen ginen. Estokerietan, irriz eta bestia. Eta orduan, garai batean, hasi nintzen pentsatzen, emankizun bat egin behar ginuela, kantu eta irri pixka batekin eta estitxurekin elkartu nintzen, eta urte bat terdi edo 2 urte zaizan ginen prestatzen, eta zirikan atea egin nuen, pixka irritekoan oiloz jantzita, eta maite barnetzen hori eta bada zerbait. Ja, izan. Ez ditzu, 80ko hamarkadan Euskal Protesta kantaren figura izan zenak gaurtik badu bere karrika Baionan. Goizean, estrenatua, erresistentziz, ez ditzu zen bezala, martxoaren 8an, emazteen eskubideen egunean, Beskoitzeko kantaria, borrokalaria. Maitagarria zen eta irrigarria jaanik, 3-4 urtekin. Etxean nahenen zaldi bat ez ditzu debekatu behar ziren zaldien gainean joaitia eta. Eta zer ikusten dugu gure Eder, bazuen izena, Eder, eta ez ditzugula hilian ez erata eta toko, ez ditzu. Hoi da bere gero izan zen bere nortasuna. Ala zen amekasenitako familiako gazteena, 83an goizegi zendua. C'est quelqu'un qui attrapait la guitare à l'apéro et qui l'a lâché au point du jour et qui ne se lassait jamais des demandes qui lui étaient faites de chanter, parce que Sichou, elle donnait. Elle donnait beaucoup d'elle, elle donnait à travers son chant, à travers sa personne. Et je crois que l'hommage qui lui est rendu aujourd'hui est très mérité. Et j'ai été très émue, et sa famille aussi. Naiaren ahotsak bere izebarena gogorat ekarri du, estiki. Roblestarrak eskuzabaleko artistak, konzertuak, zein ikusgarriak elkarte baten alde beti antolatzen dituztenak elkartasunez. Hala egin zuen Aritzak laukote famatuak hala egiten du, Ikerren seme gehienak, Gorkak, bakarka zein Mark Lartigo kantakidearekin, baita alabak ere nahiak. Baionako izinaseak egoitzan gira eta eskertzen ditut benetan elkarte kideak eta eskertzen zaitut ere naia gure gomitari baietz eranik zu aur kantaria zaitugu. Erraiten duzun bezala, hain ejerki gaina, zure musika eskola izan zen. Tiantia. Bai, hori izan da, guretzat, Gorka eta Koldorentzat ere bai, aita eta ez ditzuren giberetik izan gira tipietatik ere, nire seme alaba zera bezala, eta hor ikasi dugu bai entzuten lehenik, eta ez ginuen kantatzen astapenean, entzuten bakarrik, eta hor hainitz ikasten da, eta pixkanaka sikira ez ditzurekin bikoteak egiten, eta mimetismoa izan da, biztan dena, eta gero pentsatzen dut ere, funtsian genetikoki zerbait badela, zenta konturatu nintzen nire beste izebak ere hola kantatzen zutela. Orduan ez da ahitzeko, nire alaba ere ni kasi bezala kantatzen du. Badira ezberdintasunak, baina bizikimeak. Entzunen dugu segidan, akapela emaniko Agur Maria ez ditzuk idatzi eta kantatzen zuena. Badakit, mementu batean, zaila izan zitzaizula horren kantatzea berriz.
Bai, zen eta hastapenean zen guretzat ere kantu sakratu bat, arrakasta handia ukan zuen kantu horrekin ez ditzuk. Zendu zenean, ezin kantatzen nuen, 7 urte pasatu ditut kantatu gabe, eta gero denborarekin berriz hasi dut kantatzen. Bai. Agur Maria, agur Maria, zer gertatzen da nere herria, anaitasuna hautsi da eta batzu besteari beti joka. Agur Maria, agur Maria, entzun egizu nere otoitza, entzun egizu nere herria. Agur Maria, lagunazu. Agur Maria, entzun egizu nere otoitza, bildu egizu nere herria. Agur Maria, lagunazu. Agur Maria, agur Maria, lagunazu. Guretzat ez da mugarik musikan. Edo zoin egialetan kantatzen alduzu, edo zoin hizkuntzetan ere, guretzat ez da arazo bat. Eta niretzat ere, eta gero eta gutxiago, orduan nahi nuke mezu bat pasarazi, bai euskaldunak gira, baina nara ere beste hizkuntzetan, bai hitz egiten aldugu, eta bai kantatzen aldugu noski besteekin komunikazioan sartzeko. Sorkuntza aipatzen dut, uste dut Eskoziako doinu bat harturik, zure hitzak. Entzunen dugun kantuaren akordean, zer da kantu hori? Linda Ronstadt kantatzen zuen zera kantu bat, eta bera ere emazte gisa biziki ahots edera atxemaiten diot, eta niretzat unkigarria. Eta ondotik, nik egiten dutana da musika entzuten ditut, eta nire buruan beste historioak asmatzen. Gauzak prestatu, gubiek ere ederki apaindu, agian biak joan behar du, eta aita bisitatu. Begiak etxi ta ikusi, esperantzak bidea argitzen. Etxi bendiak ta ikusi, eurita gero
Egunero zain harrabotxeri gakoaren latzkirrinkari ez da gaur ere inorrageri ahangabe batere ez dut gogorik begiak itxi ta ikusi esperantzak bidea argitzen etxi bengiak ta ikusi eurita gero iduzkia itzultzen. Ez da gaizki, lehen aldikoz gale egiten dira. Bilobak 8 baditut, eta denak artistak eta bai margolaria, dantzaria, kantaria, musikaria, denetari badia. Eta beraz, zure seme alabak, ala dira, okerrez banago. Tipietatik, gure giberetik etorri dira, entsaio guzietan, aurdunan nintzen kasik aritzak taldearen zera diska guzietan, hiru. Azazpi egin ditugu, baina ez denetan behar ba, bon, hainitzetan. Eta bon, aita dantzari, ni kantari dantzari, orduan giro hortan ibili dira ere bon, sortzetik, orduan Oantxe, aritzak entzunen dugu, baina aipatu nahi nuke pertsona biziki importante bat, gibelean dena, ageri nahi izan ez duena, Pierret zure ama, zure emaztea, gure kotxa erranduzuz, eta irri egin dezagun, hor baita, ez dugu ikusiko, baina ala da, lagundu gaituelako. Aritzak izena, lanangati Perpiñanera joan nintzalarik, egun batez ari gintuan, laukotean zego, 6 izen topatuko du, 6 zarri behar du, hau eta besti eta hau, josten ari zen, eta zendako ez duzen baiten aritzak. Robles, baita, hori da, egan behar baitugu hori. Disolbituriko liga baten ber eraikitzea biziko dugu oraintxe aritzak laukotearena. Mil esker, beraz, eta gorka badut uste, badu bultia bat, ez duziela elkarrekin kantatu, publikoki behintzat. Zenbat urte egiten du? 6 urte? 6 urte ez ginen kantatu bat zuentzat, gaur berriz aritzak sortu da berriz, kantu bat emaiteko, hori da. Aritzak beraz, ze kantu emanen duzie? Lili bat ikusi dut, hori. Les Bordek egin zutuen arregloak, hori da. Eta bon, kantu ezaguna, zaharra. Ederki beraz, kantuz bukatuko dugu egunko saioa. Urrengo txirita, ezakit noiz izanen den, baina berriz ere kantatuko du gure maskotak. Anartean ongi bizi, izan untxa, adio, zuei, kantua. Adio. Lili bat ikusi dut, baratze batean, desiratzen bainuke, nere etxean. Lorea ez du galtzen, udan ez neguan, haren parerik ez da, bertze
Lurriko fruitorek ez du parerik, ekale maiteko begi argirik, salda